Urtarrilaren 23 bitartean dago ikusgai Koldo Mitxelenako erakustaretoan nazioarteko hainbat artisten lanak jasotzen dituen erakusketa. Zaborra eta hondakina abiapuntu eta protagonista. Ikusleari gogoetarako bideak irekitzen dizkio, beti ere, estetikoki egoeraren gordina baino atseginago egiten den zakarrontziak astintzen erakusketak. Zaborraren eta hondakinen gainean ditugun lehen erreakzioak ezkorrak eta errefusagarriak izan ohi dira. Zaborra zikinkeriarekin lotzea jendarteak inkontzienteki egiten duen akzio bat da. Baina beti ere ezin ahaztu zaborra berrerabilpenarekin, birziklapenarekin eta aprobetxamenduarekin ertxiki lotu duela gizarteak eta baita arteak ere, bereziki 20. mendeko abangoardiatan. Artea eta zaborra edota material erabiliak lotzearena ez da eta gauza berria. Bai ordea, horiek gizarteko zaborra astintzeko elementu gisa erabiltzea. En la tradición del arte más contemporáneo del siglo XX, el recurso de utilizar basura es algo que ya viene pues, desde Picasso haciendo collages con rejillas de sillas, utilizando periódicos, cartones, objetos encontrados, etc. En un principio se hacía muchas veces con intenciones más esteticistas por el valor o las texturas, los materiales, pero según va transcurriendo las vanguardias en el siglo XX, cada vez se carga de otra intencionalidad más incisiva. En el caso de los dadaístas o los surrealistas, en el propio espíritu de cada movimiento, pues lo que suelen hacer es provocar, fastidiar, desmitificar. Hondakinen kontzeptuari lotuta birziklapen hitza azaleratu da eta pixkanaka geroz eta gehiago entzuten joan gara, birziklapena artearen aldarri bilakatuz hein handi baten. 1973 urteko krisiaren ondoren bereziki, birziklatu hitza komodin bat bilakatu zen eta testuinguru desberdinetan erabiltzen dugu egun, egoerara moldatuz, baina jatorrizko esanahiaren aritik. Beraz, hondakinak eta birziklapena erakusketa proiektu honen ardatz diren bi kontzeptuak dira. Bi kontzeptu horiek 9 artisten lanetatik abiatzen dira. Batzuetan ageriko emaitzak eskaintzen dizkiguten artistak dira. Hala nola, Big Muniz, Txus Garcia Fraile edo Dit Bigman. Beste artista batzuk ordea ikuskizunarekin eta provokazioarekin jokatzen dute, beti ere kontsumo gizartearen gehiegikeriak oinarri. Horiek dira Chris Jordan eta Esther Pertegaz. Inguru giroaren degradazioaren aurrean kritikari eta salatzaile bilakatzen denik ere bada. Horretarako ausardia, adimena, harridura eta poetika erabiliaz. Basurama, Mark Dion, Donna Conlon edo Regina Jose Galindo kasu. Ante un tema como el de la basura, generalmente o te posicionas desde una línea así entre crítico-poética o simplemente el chiste por el chiste de la acumulación, eso se hizo más en los años 60, 70, algunos escultores sobre todo, que hacían simplemente ensamblajes, iban al cementerio de automóviles, aplastaban y hacían cubos y prismas de chatarra y todo esto, que visualmente era muy potente, pero no dejaba de ser una cuestión formalista, ¿no? Igual que lo haces con madera o con barro o con otro material, ¿no? Pero era siempre más formalista y con menos discurso en relación al consumo y al medio ambiente y estas cosas. Yo creo que los artistas de hoy, igual que cualquier otra persona en otra disciplina de trabajo, pues desde los medios, desde la política, desde la enseñanza o desde el deporte o lo que quieras, la concienciación con el panorama que tenemos, puedes mirar a otro lado y que no te afecte, pero en fin. Probablemente mientras miras a otro lado, alguien te estará echando basura en el bolsillo o te estará cayendo algo encima, con lo cual más vale que tomes partido de alguna manera, ¿no? O que te posiciones, o por lo menos que te enteres ante que ni los cubos de basura son inocentes en esta vida. Kulturak askotan ematen du aisialdiko gai bat dela, eta ez dakit edozein ekintza kulturaletan zoazela ondo pasa eta hastea, ez?
Eta aldiz kulturaren bitartez gizartean gertatzen diren eta geuk sortzen ditugun zenbait egoera aurpegiratzen zaizkigu eta ikusteko modu edo modelo desberdinak aurkezten zaizkigu. Hori da erakusketa honen bitartez ere adierazten digutena, ez? Gaur gizarteak arazo bat dauka, hondakin ikaragarri sortzen ditugu, arazo administratiboaz gain inguru giroari ere ikutzen diona da, baina askotan norbeak egiten duena edo egiten duguna izaten da, hau ez doan nerekin. Eta arazo beste batena da, ez da nerea. Orduan, honen bitartez ere, adierazi nahi dana da, arazoa gizartearena da, eta nola ikusten duen arazo hori edo nola interpretatzen duen edo nola jakinarazten digun artistak bere ikuspuntuan nola ematen digun. Erakusketa osatzen du erakustaretora sartzearekin bat aurrean ikusiko dugun dokumentazio guneak. 2007az geroztik Donostiako arkitektura eskolarekin lotuta dauden arkitekto eta ikasle talde batek osatutako M-Etxeak taldea izan da dokumentazio gunea diseinatzeko ardura izan duena. Ez altzara etxean bezala sentitzen? Lan hau egiterakoan bi helburu finkatu ditugu gure buruari. Eta lehenengoa da, erakusketaren gaiarekin loturik materiala berrera biltzea. Eta materiala berrera biltzea ez da soilik gauza aprobetxatzea, baizik eta material bat berrera biltzen dugunean materialak daukaren zerbait hartu egiten dugu baitere. Ez bakarrik materiala, baizik eta bere iragana edo bere historia, ekartzen dugu, ez? Orduan, saiatu gena da, birziklatu beharrean berrera biltzen, hau da, materiala aldan gutxien aldatzen instalazioa egiteko. Eta aukeratu ditugun materialak zentzu bat daukate, guztiak dira hainbat ekitaldi kulturaletan edo kultura bizitzan erabilitzen dira materialak. Murriztu dugu 3 materialetara, gero daude txikiago batzuk, baina nagusiak 3 dira, eta bat da Koldo Mitxelena etxe hontako lurrean dagoen hondatutako olak kendu eta bildu direnak berrera balitugu altzariak egiteko. Gero beste materiala dira kuadroetako, hemen egindako erakusketetan egondako kuadroen markoak. Neurriengatikan erabili ez daitezkenak beste kuadro bat jartzeko, erabilitugu lanparak egiteko. Eta agian presentzia handien duen materiala, gorria hau da zinemaldiko alfombra gorria, ez? Gauza zeremonia handi baten protagonista da alfombra gorri hori ekarri dugunea eta espazioa nolabait bildu egin dugu horrekin. Eta bigarren helburua da nolabait domestikotasuna edo etxearen berezkoa dana sala hontara ekartzea. Badago ideia bat arkitekturaren munduan, askotan etorri eta berriro etortzen dana, askotan hitz egiten dana, eta da hiria dela gure etxea bezala, ez? Gu egiten dugun bizitza, gero eta gehiago egiten dugu kalean eta gero eta gehiago egiten dugu gure etxeko atetik kanpo, eta antzinean etxean egiten ditugun hainbat gauza egiten ditugu kanpoan. Gero eta ohikoagoa da kanpoan bazkaltzea, kanpoan lagunekin geratzea, eta lehen etxean zeuden hainbat leku edo hainbat ekintza kanpoan egitea, ez? Eta alde horretatik, interesgarri iruditu zaigu, Koldo Mitxelenan sala hau, etxeko egongela bezala bihurtzea, eta leku atsegin bat bihurtzea. Joan den egunean, urriaren 29an inauguratu zuten erakusketa Rezikletaz ikuskizuna bidelagun. 4 aktore musikarik perkusio kontzertu ibiltaria eskaini zuten birziklatutako eta berrerabilitako materialekin soinu akustikoa sortuz. Baina ez da ura izango zakarrontzia astintzen erakusketaren inguruan antolatu duten ikuskizun bakarra. Izan ere datorren urteko urtarrila eta otsaila bitartean, Jorge Richman inguruneko batzordeko lehendakari ordea izango da Koldo Mitxelenako aretoan. Eta artelekun berriz, Daniel Canogar eta Big Munizen workshopetan parte hartzeko aukera izango da.
2010ko otsailaren 5etik maiatzaren 9 bitartean, Hueskako Centro de Arte y Naturalezan egongo da erakusketa ikusteko aukera. Hain justu, zentro horrekin batera ekoiztu du Gipuzkoako Foru Aldundiak erakusketa. Besterik ez bada, honek zaborraren arazoaren gainean 5 minutuz pentsatzeko bidea eman badizu, ongi etorriak izan daitezela hausnarketok.